30.814 euro. Eider eta Ander. Lagunak zarete ikasturte honetan ezagutu zarete gaiztaizean? Bai. Hoi hartzun da izatoz, Eider? Bilbotik, Ander? Da burutik pasatu zaizuen Miluzer etortzia. Papatean, hola. Jane Goodall. Ezagutzen dugu? Gorilekin tebiltzen zen, ez? Tximuak. Tximuakin? Bai. Tximpanze eta holan. Hoi da, tximpantziekin. Emakume zoragarria. Bai. Hori da. Biologoa da? Zondo, ingelesa, tximinoen jokabidea ikertzen eman du bizitza, Afrikan. Manesku elkarri. Bat. Hau dudatan, Dian Fosa, eske... Fosilak, me suena, apuntetan iguala, pero... Eider zu ez? Zalantza barik zu? Nik ez dakit, hau gehiosan ez dakit. Hau Anderren eskua, ber. Fosilak eta evoluzioa, baina, no sé, ez nago... Berba. 30.000 euro. Kontu korrontan ez da... Ez deko guz. Ez da sartzen, Gutxa dago. Gutxa dago. Lekua badago. Hori hona da? Dian Fossey biologoa da. Eider eta Ander! Gaur iritsi eta zakua irabazi sekulakoa bikote hau